Kaixo, Jagoba eta Idoia gara, Iparregoa eta Iratzar Fundaziotik, eta eskuartean dugun proiektu berri bat aurkeztu nahi genizueke. Uinak bekak. Pentsamendu kritikoa saretzeko eta bultzatzeko beka batzuk aurkestera gatoz. Ikasleen ibilbide akademikoan edota militantzia esparruetako gogo eta eremuetan sortzen ari den pentsamendu kritiko eta politiko berrituari ekarpena egin nahi diogu. Plaza publikora jauzi egitea ez da xamurra, eta gure aldetik pentsamendu kritiko hori aitortu eta saretzen eta hedatzen lagundu nahi dugu. Gogoeta eta eztabaida politikoa freskatzeko eta berazteko uin berriak iriz daitezen behar dugu. Eta uin horiei hedatzeko kanala zabaldu nahi diegu. Errealitatearekin elkarrizketan jar daitezen eta biderka daitezen. Ahots berriak eta idea berriak plaza publikora jauzi egin dezaten. Beka hauek sei ataletan sailkatu ditugu. Burujabetza eta estatugintza, ekonomia eta sindikalismoa, feminismoa, euskara, kulturgintza, naziogintza, iragana, etorkizuna eta iruditegia, eta azkenik saria EHUren subiranotasuna Europako herrietan masterreko amaiera lan bati. Uina beka pixka bat zehazteko, gehiago zer izango diren, urtean 500 euroko 7 beka esleituko ditugu, ekarpen xume bat baldin bada ere. 7 beka izango dira lehen Jagobak asaldutako horretatik 7 gai daudelako. Gero, argitaratzeko aukera ere eskainiko dugu, izan daitezke testu formatua, liburua edo artikulu luzeak izan daitezke, hala ere, testua ez da izango forma bakarra aurkeztu aldu zuena edo eskaria egin aldu zuena, beste formulak ere onartzen ditugu, esaterako dokumentalak izan daitezke dinamika sozialak, edo bestelako ekarpenak egitea ere oso ondo ikusten dugu, eta bizitza eman nahiko diogu beka honen bitartez, jakintza horri edo pentsamendu kritiko horri. Hau da, ondoren, ez, lan horrek bizitza bat izango du, eta errealitatera edo Jagobak esandako plazara ekarpen bat izango du. Baita esatea, testuak, aurkezpenak baita amaierako testuak euskaraz aurkeztuko direla, eta nor dago beka deialdi honetara aurkezteko prest edo onartzen dugu, Euskal Herriko 7 lurraldeetan lan eta bizi egiten duen oro aurkez daiteke, baina baita ere beste faktore ekonomiko, sozial edo politikoengatik atzerrian bizi direnek ere ongi etorriak zarete honetan. Epei dagokionez, zer eta nola aurkeztu? Bueno, udara bitartean tarte bat izango duzue zuen proiektuak edo ideia horiek zirriborratzeko. Irailaren 30ean zehatzago izateko beka eskaria edo eskaera aurkezteko epea izango da. Hor, eskatuko dizuegu laburpen bat, izenburu bat, aurkibide bat, helburuak, hipotesiak, dituzuen hoe guztiak gehi kurrikulum bat aurkezteko. Ondoren, abendura bitartean izango da beka proiektuen hautaketa eta balorazioa egiteko tartea, horretarako akademiako gure lagunen ekarpena izango dugu eta beraiek balorazio itxuak egingo dituzte, eta azkenik hautaketa egin eta 6 hilabeteren barruan izango da aukera proiektu horiek gauzatzeko eta udara hurrengo urteko 2021eko udaran aurkeztu beharko lirateke ja proiektuak osorik. Hauxe da, Idoiak eta biok aurkeztu behar genizuena, edozein informazio jasotzeko iratzar.eus eta iparegoa.eus webgunetan topatuko dituzue, bai aipatutako arauen nondinorakoak eta baita atal bakoitzean sartzen ditugun edukien nolabaiteko esplikazioa, eta bestelako edozein informazio jasotzeko baita ere arauetan eta agertzen diren korreoetan erantzungo dizkizuegu zuen galderak.